Kaixo, Kazetaguneko lagunak, ongi etorri beste bideo batera. Gaur guztiok egunero erabiltzen dugun aplikazioaren azken berrikuntzekin nator. Eta hori WhatsApp da. Ziur nago trikimailu txiki hauek zure egunerokoan lagungarriak izango zaizkizula. Askotan chat batean hitz egin genuen zerbait bilatu nahi izaten dugu, baina nekagarria da elkarrizketa osoa pasatzen hastea aurkitzeko. Horretarako WhatsAppek bilatu aukera du. Chatean sartu eta doikuntzetan bilatu aukeratuko dugu. Hitz gakoren bat jarri beharko dugu izan genuen elkarrizketa aurkitzeko. Adibidez, Aste Santuko oporrei buruz hitz egiten aritu ginela badakigu eta horrenkin zerikusia duen zerbait bilatu nahi badut, Aste Santua jarriko dugu. Eta hemen erakutsiko dizkit bilaketak. Hitz gakoa hori azpimarratuz. Imaginatu argazki bera bidali nahi diegula pertsona desberdinei. Zabalkunde talde bat egin dezakegu, baina aukera hau askoz errazagoa da. Argazkia bidali nahi diogun pertsona baten chatean sartuko gara, eta bidaliko dugun argazkia aukeratuko dugu. Hemen behean pertsonaren izena agertzen dela ikusiko dugu. Hor klik eginez gero, gure kontaktuen zerrenda aterako zaigu, eta jende gehiago aukeratu ahal izango dugu argazkia bidaltzeko. Askotan agian argazki bat bidali nahi dugu, baina ez dugu nahi beste pertsonak argazki horretan agertzen den zerbait ikustea. Autoaren matrikula izan daiteke, adingabe baten aurpegia, isilpeko informazioa, horretarako pixelatzeko aukera daukagu. Nire kasuan familia argazki hau bidali nahi dut, baina ez dut nahi aurraren aurpegia agertzen. Beraz, argazkia pixka bat handituko dut eta hemen goiko arkatzari emango diot. Aukera desberdinak aterako zaizkigu, baina guk nahi duguna hau da, argazkiak pixelatzearena. Eta ukitu batzuekin adingabearen aurpegia pixelatuko dugu argazkia bidali aurretik. Orain arte WhatsAppek irudien kalitatea jaiste zuen chatetik bidaltzerakoan, baina aukera honekin gure argazkiak kalitate handian bidaltzeko aukera daukagu. Hori oso garrantzitsua da argazki horiek inprimatu nahi baditu. Bidali nahi dugun argazkia aukeratu eta HD aukera aktibatuko dugu. Kalitate gorena aukeratu eta listo. Baliteke eskuak lanpetuta izatea eta une horretan ezin idaztea, eta ahots mezurik bidali nahi ez izatea. Horretarako mezuen diktaketa erabili dezakegu. Chatean sartu eta mikrofono hau aukeratuko dugu. Ez zaitez audioaren mikrofonoarekin nahastu, hau teklatuarena baita. Eta behin aktibatuta, mezua diktatu ahal izango dugu. Oraindik ez dauka euskaraz diktatzeko ahalmena, beraz erdaraz probatuko dugu. Hola María, cuando vayas al supermercado, acuérdate de comprar leche y una docena de huevos. Gracias. Hau da guztia gaurkoz, bideo hau gustatu bazaizu, emaiozu gustoko dut botoiari, eta partekatu zure inguruko jendearekin. Ez ahaztu harpidetzea trikimailu guztien berri izateko. Hurrengora arte!